Egunon, ongi etorri guztioi. Hau da jolasten eta ikasten. Une batzuetan, joko divertigarriko partida bat egingo dugu. Irudien kode sekretua. Joko hau? Baina aurretik, zerbait daukagu zuekin partekatzeko. Dragoi txiki elkartea ludoteka ireki du berriro. 2 areto zoragarri ditu. Batean, txikienek tailerrak eta ehunka jarduera egin ditzakezue. Eta nola ez, gure joko guztiak frogatu. Bestean, zaharrenak ordenagailuetan eta kontsoletan joka dezakete. Baita gure mahai joko guztiekin ere. Ez da gaztentzat. Zuena natura eta ekologismoa bada eta planeta hobetzen laguntzeak, mundua hobetuz kideek ere badauzkate jarduerak zuentzat. Atarikorik gabe, partida hori ikusiko dugu. Guazen. Guazen? Kaixo guztioi, hau da jolasten eta ikasten. Gaur egingo dugu kodigo sekretua imaginesekoa. Eta gaur ziko dira urdinak ze fitxa honetan kanpokoa urdina da. Gorria izango badina, izango badin hau besteentzat, baina orain izango da guretzat. Eta orain nik hasiko naiz. 2 botila. Hau eta hau. Oso ondo, hau zen eta hau da hau. Neutra. Orain nik. Hau etxea. Hau eta hau. Hau bai, hau ere bai, hau neutra, eta hau neutra, hau hori ordina. Ez, hau ez. Kibokatu. Hau zein da? Neutra. Egin dut txarto hau. Egin dut. Eta txea zer posatzen da txaretan. Txea. Urdina da. Ekibokatu nuen eta begiratu nuen urdina. Orain naiz nik. Esan. Desertu 2. Hau eta hau. Oso ondo, biak. Zeona gara. Oso onak zarete. Venga, zuri orain. Nik esango dut jolasak 3. Hau eta hau urdina. Zenbat urdina egiten duzu zuk salua. Janari? Ezke bestera, igual esaten duzu hau eta hau, eta zu bakarrik eramaten duzu bat. Bueno, orain niri. Bat Janari. Hau. Bai. Egoak 2. Zer? Egoak. Hau. Eta. Ez dut ikusten. Oso ondo biak. Niri geratzen zait 2. Egin bat. Ikusiko duzinek geratzen zi. Konstrukzioa 2. No. Hau eta hau. Biak. Irabazi dugu, zabi oso ondo. Eta gogoratu beti jolasten eta ikasten. Agur!